mailetan, gero eta jende gehiago, ez da behar bada lepo izango gaur Anoeta, baina oso giro polita izango dugula, seguru gaude. Joseba Urkiola, hor soropiletik zela ikusten dituzu gauzak. Halaxe da bai, hementxe gaude Anoetako berdegunean eta jendea gerturatu da bai, esan dugu partida hasi aurretik Anoeta kanpo aldean zegoela jendetza musikaz eta bestelako gertakariez gozatzen, minutuak aurrera joan diren heinean eta arratseko 8ak jotzear dauden honetan geroz eta jende gehiago da. Arestian aipatu moduan ez da mukuru izango Anoeta, ez da topera beteko, baina jendetza etorri da eta ondoren antolatzaileek emango dizkigute datu zehatzak zenbat jende izango ote den gaurko lehia garrantzitsu honetan. Euskal selekzioa Boliviaren aurka, nostalgiaz jositako partida inolako zalantzarik gabe. Xabier Azkargorta, gipuzkoarra, azpeitiarra, berriro ere Donostiara bueltan eta arestian aipatu moduan nork esan behar zion 1993garren urtean egon ondotik eta 2012an berriro ere 2.0 abentura Bolivian hasi ondotik hementxe izango zela bere Gipuzkoa maitean Euskal selekzioaren aurka partida jokatzen. Jose Maria Amorrortuk eta Mikel Etxarrik gaurko honetan lau berrikuntza izango dituzte eta espero denaz gozatzea gaurko honetan. 11ko kartsua, 11ko handia berdeguneratu du eta Txemiri emango diogu hitza, hemengo giroa bikaina da benetan, geroz eta jende gehiago, ea zer eskaintzen diguten protagonistek. Halaxe da bai, Joseba, gero eta jende gehiago, esandakoa, behar bada ez da gaur beteko, ez du ematen behintzat, Jonan, baina giro polita izango dugu. Eguraldiak ere ez digu asko lagundu egia esan, tamalez, eguraldiko lankideek asmatu egin dute bete-betean, arratsaldeko hiruterdiak, lauak inguruan hasi da euria, eta horrek ere ez digu lagundu. Palkoan, lehendakaria, Iñigo Urkullu, Arostegi jaunarekin eta Boliviako Federazioko presidente ordearekin, beste agintari batzuk ere bai, hor, Anoetako palkoan, Iñigo Urkullurentzat ere lehendabizikoa, gaurkoa. Bai, lehendabizikoa. Lehendakari bezala esan nahi dut, Bai, noski. Donostira lehenengo bidaia ez, bidaia ofiziala esango genuke ez. Bai, ez, iruditzen zait jendeak, hemen badakigu, beste urtetan ere, etorri danean eta ikusi dugu, jendea, Bilbo baino gutxiago etortzen dela, batez ere, inguruak ez du ze egite, euria hasi da baita ere, hori ere kontuan hartu behar da baita, jendea pixka bat, hor zalantzan zegoen hori atzeratzeko nahikoa izaten da euria egitea, baina nik uste dut alde horretatik giro ona egongo dala, ez? Giro beti egoten da giro polita, selekzioaren inguruan, euskal selekzioaren inguruan beti egoten da, jendea etortzen da, eta espero dezagun festa bat eta festa on bat ikuste. Suziri batzuk ere ikusten ditugu armailetan, eta ez dakit, gauza horiek eta berriz, behin eta berriz, bozgailuetatik agintzen dute horrelakorik ez egiteko, kontuz ibiltzeko holako gauzekin eta Bai. Baina, beti gertatzen dira, ez? Bai, baina ez dute asko laguntzen gauza hauek, ez. Ez. Nik uste dut festa batera etortzen geala, baina festa bat bezala hartu behar dela, ez? Eta, espero ez dago ezer ez gertatzea. Bai, halaxe da. Bitartean hortxe dituzue protagonista nagusiak. Beñat, hortxe Aduriz, Gorka Iraizoz, eta hortxe jarriko dira danak, lerrokatuta, eta momentu batetik bestera himnoak, entzungo ditugu, lehendabizi Boliviakoa. Ikusten duzuen bezalaxe, Boliviako zalerik ere ez da falla, ez da falta, armailetan danak zutik eta himnoa kantatuz Boliviako jokalariak, titularrak zein ordezkoak, eta Xabier Azkargorta bera ere bai. Gaur, kapitain, lanetan, Mojika daukazu? Jokalari teknikoa oso, faltak eta botatzen bikaina benetan, eta gol bat baino gehiago ere sartu du Gualberto Mojikak. Bera gaur, kapitaina Boliviako 11koan, normalean, Ronald Raldes, izaten da lan horretan. Baina gaur ez da hemen izango. Boliviako himnoa entzun dugu. Eta orain Euskal Erkidego Autonomoko himnoa, Iñigo Urkullu, hortxe palkoan. Beno, entzun ditugu himnoak, 11koak errepikatuko dizkizuegu, gogoratu Euskal Selekzioaren aldetik, atean Gorka Iraizoz izango da, atzean Iraola, Mikel Gonzalez, Iñigo Martinez eta Mikel Balentziaga, Xabi Alonso eta Beñat, eskuinaldetik Xabi Prieto, ezkerraldetik Ibai Gómez, Gaizka Toquero punterdiko lanak egiten, eta Aritz Aduriz gizonik aurreratuena. Entrenatzaileak Mikel Etxarri eta Jose Mari Amor Ortuga aulkian, Zubikarai, Carlos Martínez, Labaka, Castillo, Sanjurjo, Mikel Rico, Markel Susaeta, Kike Sola eta Imanol Agirretxe. Boliviaren aldetik 11koan Sergio Galartza izango da atean, hortxe Amorrortu eta Mikel Etxarri laguntzailez inguraturik. Argazki ofiziala aterako dute. Jendearen txalo artean Euskal selekzioa, esan bezala Boliviaren aldetik 11koan Sergio Galartza, Luis Méndez Centeno eta Valverde, hiruko lerroa atzean, eskuinaldetik Bejarano, Barba ezkerretik, Azogue, Veizaga eta Mojika zelai erdian, Peña, Alcides Peña punterdiko lanak egiten eta gizonik aurreratuena Carlos Saucedo, 33 urteko aurrelaria. Arias, Jimenez, Arce, Pontons, Bacca, Segovia eta Meleán izango dira ordezko jokalariak Boliviaren aulkian epaile lanetan esan bezala Miguel Ángel Pérez Lasa eta protagonista nagusia gizon hori Xabier Azkargorta bere bigarren abenturan Boliviarekin. Orduan duela 18-19 urte kriston balentria lortu zuen, barkatu jazue, baina merezi du hitz hori erabiltzeak, hain zuzen ere Bolivia mundialerako sailkatu zuelako azpeitiarrak, eta gaur egun ere ilusio horrekin eta itxaropen horrekin ari da Boliviako herria gizon honengan utzi duenean agintea. Bai, iruditzen zait berak lan ona egiten ari dela, ez? Lehen komentatu duguna da, pixka bat, beste lan batera junda, selekzioa ez zebilen bat ondo, ez zeuden gustua ikusten ari zianakin, eta berari deitu diote berriro, beraiek bazekiten zeini deitu, zergatikan ja ondo ezagutzen zuten, entrenatzaile bat, kasu honetan ondo ezagutzen zuten pertsona bat hartu zuten, o hartu dute, eta selekzioa gorakada bat egin du, ez? Bi hiru aldaketa egin ditu, jokalari beteranoa sartu du deialdien 11ko horietan, eta garbi dagoena gora datorren talde bat dela, ez? Eta bueno, ikusiko du gaur ze itxura ematen duen sistematan aldatzen du, eta ikusiko du aber nola antolatzen den. Boliviak jarri du baloia jokoan. Hortxe duzue Hego Amerikako selekzioa erasoan, ezin izan du Alcides Peñak baloi hor erdiratu eta ateko sake izango da. Euskal selekzioaren alde. Gorka Iraizozek jarriko du baloia jokoan. Motzean Andoni Iraolarekin jokatuz. Bueno, Txemi, giroa bikaina hemen, Anoetako soropilean jendea berotu da eta hasierako hoztasun hori ederki geratu da berotua, jendea gozatzen ereserkiekin eta besteekin argazki ofizialetan ere zale sutsuenek ederki gozatu dute eta orain zelaian dauzkagun 22 protagonista horiek, ba, gu gozaraztea falta. Okerraz banago, Perez Lasa epailea ere txalotu egin dute, eta hori ez da ohiko izaten. <laughs> Epaile bat txalotzea. Hori da. Etxekoa da baita ere, <laughs> eta horregatik izango zen ez, nik uste dut merezi duela txalotan agurtzea, ez? Anoetan, gutxi sekula ez dugu ikusten holako partiduetan bakarrik, eta iruditzen zait berarentzako ere oso polita dela Anoetan, ba, bere azkeneko urte honetan, ba, Anoetan agertzea, ez? Halaxe da bai, Euskal selekzioa erasoan, ez du erdiratzerik izan, Adurizek. Mikel Balentziagak jarri du baloia jokoan. Xabi Prieto da, hor ezker hegalean, dabilena. Xabi Prieto bera dugu, kapitaina talde honetan, deialdian daudenen artean da partidu gehien jokatu duena Euskal selekzioarekin, 8 jokatu ditu Xabi Prieto. Ba, badira. Badira baten batzuk, bai. Bai, baten batzuk badira. Horrek esan nahi du maila onean urte askotan egon dela, ez? Debutariak ere baditugu, noski. Horien artean, hasierako 11koan, Ibai Gomez daukagu, beste biak berriz, Xabi Castillo eta Eñaut Zubikarai, aulkian erdiraketa, Aduriz! Baloia kanpora. Eta Txemi, Ibai Gomezen atzean Mikel Balentziaga ere bai, lehen minutuak zurigorri eta berdearekin jokatzen, atzo aipatu zuen, gaur egun Valladoliden jokatzen duen Zumarragako semearentzat benetan partida garrantzitsua izango dela gaurkoa. Halaxe da bai, bai. Mikel Balentziaga ere bai. Aritz Aduriz erreferentzia nagusia hor, aurrean, Beñatek jarriko du Betisen egiten duen bezalaxe, baloi hori, aukera, lehendabiziko aukera garbi esango nuke nik. Kanpora bidali duena, azkenean, Eduard Centeno izan da, Mikel González. Golegile daukagu gainera aurten Mikel González. Bai, Realen atzelaria golegile daude. Zentralak egin dituzte golak, bi lateralak Hegalekoak ere bai. <laughs> Eta iruditzen zait alde horretatikan. Hori ona da. Bai, taldeari beste puntu bat ematen dio eta aurrean dagoen taldeari berriz, ba, zalantza asko, ez? Leku guztietatik sartzen direlako alde horretatikan, nik uste dut, Eta horrek esan nahi duelako jende asko ailegatzen dela aurrera. Bai, eta momentu askotan gainera, ez? Izan diran golak, Azken minutuetan. azken minutuetan izan dira, hegaleko batek erdiratuta besteak sartu, hori nik uste dut asko esan nahi duela taldearentzako. Sergio Galartzak jarriko du baloia jokoan, partidu hasi eta berehala erakutsi digu Euskal selekzioak bere asmoa. Gaizka Tokerok ikutu du buruz. Baloia Balentziagarentzat, Ibai Gomez. Xabi Alonsok berriro ere Ibai Gomezi bueltatu dio. Baloia erdirantza, Beñatek ez du baloi hori harrapatzerik izan. Erasora atera nahian orain Boliviako 11koa. Ezkerraldetik Barba. Baloia kanpora alboko saka izango da Azkargortaren selekzioaren alde. Beñat Etxebarriak moztutako jokaldia. Azkenean oso sistema desberdinak alde batean da bestean. Euskal selekzioa daukana lauko defensa batekin bi euskarri, hiruko bat egiten du gero, eta Aduriz goian ipinita, ez, Ibai Gomez, Toquero eta Xabi Prieto hiruko bat egiten du, ba, Beñat eta Xabi Alonsoren aurretik. Besteak, bosteko defensa batekin, bosteko defensa hori nola erabiltzen dan, askotan ematen du bosteko defensa bat aipatzen duzunean. Beste batzuetan, hirukoa, besterik gabe. Bai, normalen egiten da, bosteko defensa batekin jokatu, ba, jo, bosteko defensa, ze atzean jokatu duten, ez? Horrek ez du nahi esan bost jokalari horiek atzean daudenik, ez? Atzean beti hiruko bat egoten da, hiru barruan jokatzen duten hiru jokalariak, hegalekoak baloia segun non dagoen zelai erdiko jendeari presio handia egiten diote, eta gero bere aurretikan Euskarri bat edo bi, segun nun dagoen baloia, eta nik uste dut jende askorekin iristeko aukera daukala, eta hori iruditzen zait gaina berak egiten duena, eh? Xabier Azkargortak ez da planteamendu atzean bostekin ipini, ez, baloia ondo presionatu, goian presionatu, taldea gora atera, eta erasokor jokatzen, ez? Aldaketa horrek eman dio, ba, munduko txapelketako sailkapen horretan, ba, berdinketa bat lortzea, garaipen bat lortzea, eta Garaipen garrantzitsua gainera. Bai, bai. Eta gaina Ez, eonolako selekzio baten kontra. Ez, Uruguai kontutan hartzeko selekzioa da. Bai, eta horrek konfiantza handia emango dio taldeari, lanea egiteko garaian, sistema honetan sinisteko garaian, da iruditzen alde horretatik aurrera pauso bat eman dio, ez? Balentziaga sakonean hortxe da Ibai Gomez, baloia erdiratu Adurizen bila, Adurizek buruz, Tokerok buruz ikutu bai, eta atzerago zegoen Aritz Aduriz. Hortxe da Xabi Prieto. Euskal selekzioaren aldetik ez dago aldaketa nabarmenik. Lau gizon atzean, Xabi Alonsorekin behintzat aldamenean. Eta gero hor zelai erdian, sekulako lana egiten Gaizka Tokero. Bai, nik uste dut punta erdi ipintzen duela, baino lanerako gehiago, ez? Eta gero batez ere zelai erditikan Adurizek utzi egiten zulo horiek aprobetxatzeko. Bigarrengo lerro horretatik iristeko, eta Beñatek eta Xabi Alonso, ba, hor pixka bat taldea mugitu, baloia mugitu, ahalegindu azkar mugitzen batera eta bestera. Abiadura gaurkoan importante izango da oso. Bai, gero zelaiak laguntzen du, lehen euria kontrakoa zen jendea etortzeko, alde horretatik zelaian baloia erabiltzeko askoz hobea da, askoz biziago izaten da jokoa, eta alde horretatik eskertuko du, bueno, denok, pixkat, bizitasun puntu batekin jokatzeko, ez? Baloia Boliviak berreskuratu du berriro ere, oraingo honetan Walter Beizagaren bitartez. Baloia arearantz, aukera du Carlos Saucedok, hortxe da Saucedo veteranoa, 33 urte. Jokaldia amaitu eta gero kontatuko dizuegu zer gertatu dan, gizon honekin, benetan, berezia da, bitxia da eta. Erasoan jarraitzen du Xabier Azkargortaren taldeak. Andoni Iraola baloiaz aurrerantza, Xabi Prietoren jokatuz, honek bueltatu egin nahi izan dio, baina Bolivia berreskuratu du baloiaren jabetza. Goian jokatuz orain, zelai erdian, baloi eskuinaldera, hegalekoa badoa aurrera, baina bestalderantz egin du Walter Beizagak. Bera da iparra. Bai. Bera da iparra talde honetan hor zelai erdian. Pixkat berak mugitzen du taldea, bere ritmoan mugitzen du taldea, baina garbi ikusten dana da ez diala hegalekoak eta atzean gelditzeko jokalariak, ez? Ez dira atzelariak peto-petoak, ez? Erasoan berriro ere euskal selekzioa. Eta Txemi, bi entrenatzaileak, hiru esan dezagun, oraintxe altxa baita Mikel Etxarri. Hiruak zutik. Hiruak zutik eta Zesuman apur bat, birkolokatzen ari da Xabier Azkargorta bere taldea. Jose Maria Amorrortu serio, zurrun, partidari begira eta Mikel Etxarri beste perspektiba batetik. Lau begik hobeto ikusten omen dute bik baino eta ea ze ondoriotara iristen diren. Xabi Prieto, baloia atzera, Iraola, Xabi Prieto ez zegoen jokoz kanpo, ikus dezagun erdiraketa hori, aukera! Aukera eta gola, balekoa jokaldia, Aritz Adurizen gola, Aritz Adurizen gola, ez omen zegoen jokoz kanpo, ez daude epailearen, erabakiarekin gustora Boliviako selekziokoak, baina Aritz Adurizen gola izan da, eta gol historikoa, seigarrena egiten baitu Aritz Adurizek, seigarrena egiten du, hor hasiera batean jokoz kanpo zegoen Aritz Aduriz, baloia Xabi Prietok jaso duenean, hau da, Iraolak Xabi Prietori eman dionean jokoz kanpo zegoen, Ja, baina behar bada gero baloiaren atzetik gelditzen da, eta hor ja, Hori da, jokoz kanpo hori da. Xabi Bigarren jokaldira bezala. Bai, Xabi Prietorena, zalantzakoa gehiago da, ez? Baloia noiz ateratzen den ikusi behar da, ez noiz sartzen duen. Ematen du baloia ateratzen denean ez dagoela jokoz kanpo. Eta gero ja ez du danak baloiaren atzetik daude, alde horretatik ez zait iruditzen jokoz kanpo denik, baina bueno, normala da, gaina zelaian, Eskatzea jokoz kanpokoa, hain bakarrik ikusita lerroa pixka bat atera da, baina ez zen erraza, ez marrazainentzako ez inontzako, ez? Errepikapenean ikusten dela, iruditzen zait, hori ere errepikapenean ikusi dut nik zalantza ditugu, baloia ateratzen da momentuan. Ikusten duzu haserre hori, galdetu digu, ikusi du errepikapena hemen, monitoretxo txiki bat ezarria daukagu, behekaldetik partida, egokiago begiztatzeko, eta berak jokoz kanpokoa ikusi du, jokoz kanpokoa ikusi du, eta azkar batean Miguel Ángel Pérez Lasari oihuka aritu zaio Xabier Azkargorta, baina gola balekoa da. Ja, baina horrek protesta egingo du, baina hor geldituko da, ez? Baina ez da erreza, marrazainentzako benetan zaila da. Zaila zen, kontua kontu 1-0, bueno, eta ikus ezazue, jaun andreok, Euskal Selekzioaren area nola dagoen, dana kez beteta. Bengalaz, bengalak jaurti eta ari dira. Eta Gorka Iraizoz bera ere protestak ikusten dugu orain, Joseba. Bai. Ez dakit, ez ote duen momentu batez etengo norgehiagoka Pérez Lasak. Logikoa izango litzake, ez da ezer hor. Ez da, atezainak justu ikusten dugu. Bai, ozta ikusten dugu oraintxe bertan Gorka Iraizoz area barnean. Valentziaga berreskuratu du Euskal Selekzioarentzat, Toquero Beñatekin jokatuz, Xabi Alonso gaur hasiera hasieratik hamaikakoan. Andoni Iraolak sakonean Gaizka Toquerorekin jokatu nahi zuen. Beizaga baloiaz, eraso antolatu nahian orain Azkargortaren hamaikakoa. Eskuinalderantz orain Bejarano, Diego Bejarano, falta egin dio Ibai Gomezek, jokoa jarraitzen utzi du, ez azkenean seinalatu egin du, pitatu egin du. Adierazi egin du. Ba, arazoak egongo dira, eh? Bai, arazoak izango dira. Ez dago jarraitzerik horrela. Gorka Iraizoz orain oso egora, bueno, Gorka Iraizoz bakarrik ez, kea zabaldu egin da erabat. Eta gainera jarraitzen dute zuziriak botatzen harmailetatik. Gorka Iraizoz dagoen, ateatzetik. Behin eta berriz ere bozgailuetatik mesedez eskatzen, ari dira zuziririk ez jaurtitzeko. Itzali dituzte. Itzali dituzte. Bueno, kostatu zaie. Inongo ondoriorik gabe atera du falta jokalari boliviarrak. Erasoan Xabier Azkargortaren taldea oraindik. Buruz ikutu duena Carlos Saucedo izan da. Iraizozek gaizki orain, behar bada ez zuen taldekide ikusiko. Ez dakit, ikusi, zuzenean berak ez dakit, baina guk. Hementxe dugu jokaldia errepikatuta, Xabi Prietoren erdiraketa. Hor ikutu egin du Sergio Galartza atezainak, baina ezin izan du urrundu, bertan utzi dio baloia Aritz Adurizi. Eta jaun andreok, Aritz Adurizen gol hau historikoa da, nolabait esateko. Orain arte Julen Guerrero genuen golegile nagusi, 6 gol egin. Bueno, ba, ja baditugu bi. Julen Guerrero eta Aritz Aduriz. Bueno, ba, gehiago. Pilatuko dira gehiago. Bai, zalantzarik gabe. Beste falta bat, egia esan gu gauden tokitik, ez dugu apenas jokalaririk ikusten. Falta aterako du Boliviak. Gogor, Hesiaren kontra, Toquero eta Aduriz genituen biko hesi horretan. Baloia luze orain. Mikel Gonzalezek buruz urrundu. Beñatek berreskuratu du Euskal Selekzioarentzat baloia eskuinaldera. Xabi Alonsok luze, bere ohiko teknikaz baloi luze bikaina bidali du. Erdiraketa Ibai Gomezena. Eta orain, Aritz Adurizen esku ez ote du, ez dakit ez ote duen ikusi. Pérez Lasak. Hanka altxa duela adierazi du. Hanka altxa duela, joko arriskutsua. Eta Xabier Azkargorta oraindik, Haserre oso ikusten dut. Jokaldiarekin pentsatzen ari da, horri bueltak ematen, eta une honetan garunak, zelaia bezala lainotuta dauzka erabat. Ba, logikoa da, ez? Etorri eta lehenengo minutuetan Eztabaida sortzeko moduko jokaldi batetik gola egiten dizute eta horrek pixka bat zure lehenengo ideia hori pixka puskatu egiten du, ez? Eta horrekin Bueno, jarraitzen dute harmailetatik suziriak botatzen. Artean jokoan Gaizka Toqueroren erdiraketa, aukera berriro ere euskal selekzioarentzat, ikus dezagun zetorkio moduan Xabi Alonsok jaurti, aukera Ibai Gomezentzat, kendu egin diote azken momentuan baloia, Beñatek sekulako txapela jarri dio bere markatzaileari eta Gaizka Toqueroren jaurtiketa horrek Boliviako jokolari batengan jo du eta kornerra izango da selekzioaren alde. Haserre, eh? Xabier haserre dago. Oso haserre, oso haserre. Berriro ere, jokoz kanpo askatzen zuen eta oso haserre. Atera du Ibaik kornerra eta bigarrena. Bigarrena Aritz Adurizek. Hala da bai, hala da. Aritz Adurizek 2-0ekoa, 16. minutua bete den unean, 2-0ekoa egin du euskal selekzioarentzat Aritz Adurizek. Gol ona, eh? Hor, defensako lan. Barkatu Joanan, gola ederra benetan, baina beste atealdea ikusiko bagenu oraintxe bertan jaun andreok ikaragarria da. Zelaira ere suziri bat ailegatu da, gero eta gehiago ikusten ditut gainera, eta ez dakit nik ez ote den beste zeozer gehiago gertatuko hemen. Espero dezagun ez, ez, nik uste dut, festara datorrena, gainera ume pila bat etortzen da, gazte pila bat dago, iruditzen zait alde horretatikan, denok, errespetu pixka bat denoi, ez, iruditzen zait alde horretatik ez da, ez diola bate laguntzen holako gauzak, euskal selekzioari, ez. Bai, ikaragarria da benetan. Gorka Iraizoz zen, ateatzean gertatzen ari dena. Erasoan bitartean Bolivia, euskal selekzioak berreskuratu du baloiaren jabetza. Suhiltzaileak eta denak etorri dira. Bai, ez da, ez harritzekoa. Erabat, lanean daude zortzirak eta bostetatik gelditu gabe, izerdi tanta mardulak jaurtiaz, inolako zalantzarik gabe. Ikaragarria da, eta partidua lasai asko ikustea etorri dena, familia inguraturik gainera, horietariko asko, ume asko dauzkau gaur, Anoetan, eta ez da ez, zer esango nuke nik ba, adibiderik, gozoena. Ez, ez. Azkenean futbol partida bat ikustera etortzen zera, euskal selekzioa jokatzen du, gutxitan jokatzen du, aukera daukazu, gainera Donostia etorri zaizu eta iruditzen zait alde horretatikan denok, errespetu puntu bat, behar dugula danontzako, ez? Eta batez ere etortzen da jendearentzako eta batez ere hor dauden gazte eta umeentzako. Holako gauza batek ez du asko laguntzen, ez? Arearantz, berriro ere Aritz Aduriz, bakar bakarrik hor area barnean, arteko sake, oraingo honetan gainetik kanpora bidali du. Eta oraingoa ere, jokoz kanpoko Amorrortu eta Mikel Etxarri biek hor Bai. elkarrizketan. Eta baita ere elkarrizketan, Boliviako jokalariak, erdilari bi elkarri nolabait, elkar ulertzeko eskatuaz, atzelariak apur bat galduta daude Egia da euskal selekzio hegaletatik min handi egiten ari dela Ibai Gomez eta beste hegalekoa ere apur bat aztoratuarazten ari dira Boliviakoak eta Azkargortak oraintxe bertan egin duen irudia ikustekoa. Eskua okotz azpira eraman, ez dago gustora ikusten ari denarekin. Baloia ezkerraldera hortik sartu da Ibai Gomez. Ez du jokalari boliviarra gainditzerik izan Ibai Gomezek. Alcides, Peñak nahi zuen baloi hori jaso. Xabi Alonsok orain, sakonean. Gaizka Toquero sartu da area barnean. Baloia atzetik etorrita azkenean Aritz Adurizek jaurti. Nik uste dut lehendabiziko golak min handia egin diola Boliviako selekzioari. Bai. Denak egin dio mina azkenean, ez? Nik golak egin dio, gero pixka bat hor geldiki egoteak, dagon keak, nik uste dut dena nahastu duela, ez? Lehenengo jokaldi horrek, pixka bat nahastu duena eta Luis Méndez, Lurrean etzanda geratu da jokaldi horren ondorioz, ikusi duzue jaurtiketa, Galartza atezainak kornerrera bidali du eta jarri du jokalari bat berotze ariketak egiten, Xabier Azkargortak. Halaxe da bai, jokalari bat beroketa lanak egiten eta Txemi ondo legoke agian argitzea, izan ere aste guztian zehar hainbat medio eta bitartekoetan esaten egon dira, egon gara, talde gaztea ekarri duela, jokalari batzuk falta direla, baina atzo Xabier Azkargortak bere prentsaurrekoan argitu zuen ondo gainera Uruguairen eta Kostarrikaren aurka jokatutako jokalarien artean 11ko nagusian 7-8 zeudela. Beraz, Halaxe da, bai. Beraz, kapitaina eta Martins goleatzaile nagusia falta dira, horiek kenduta jokalari giltzarri diren jokalariak, ez dago, beste guztiak jokoan daude, eta hori argitzea ere une honetan 2-0 eta hogeigarren minutuan gauden honetan garrantzitsua izan leike. Halaxe da bai, bajarik garrantzitsuenak dira, kapitainarena, Ronald Raldes, jokalariarena, eta batez ere Marcelo Martinsena. Marcelo Martins baita selekzio honetan jokalaririk ezagunena. Gaur egun oker ez banago Porto Alegreko Gremion ari den gizona, baina bere garaian Shakhtarrek fitxatu zuen Cruzeirotik, UEFA irabazi zuen Shakhtarrekin, ondoren Werder Bremen, Wigan, eta handik Brasilera, eta gaur egun Brasilgo top 25 horretan, hau da, Brasilgo ligako lehen 25 jokalaririk onenen artean, bi atzerritar bakarrik daude, eta horietariko bat hain zuzen ere Marcelo Martins da. Halako jokalari bat, curriculum horrekin, Bai. Zuk zure selekzioa hain indartsua ez izateak edo holako bat faltatzeak, min asko egiten dizu, ez? Bi jokalari falta dira, beti 11koan egoten diranak, horiek benetan. Bo, Gaizka Tokeroren gola. 3-0ekoa Gaizka Tokeroren gola. 22. minutuan, beste baloi bat areara, eta egia esan, defentsa lan horretan gauza bat dela, bestea dela, ez dabil bat ere fin, Azkargortaren taldea. Ez, nik uste dut euskal selekzioa ondo sartu dela partiduan, gauzak arin eta azkar egitea nahi izan ditu, Xabi Alonso, o, barkatu, Xabi Prietoren gal hori aprobetxatu du, hortik min egiteko, eta azkenean hortik etorri dira erdiraketak, ez? Gola egiteko. Kornerra bestaldetik etorri da, baina jokaldian sartu dira bi golak, biak hortik etorri dira, ez? Berriro ere goitikan, eta Tokerok ondo aprobetxatzen du. 22 minututan Hogeita bi minutu, hiru gol. Hiru gol, bai. Ez da ohizkoa, holako gauza bat gertatzea. Beraiek arazo handia dituzte. Ez daude gustora zelaian, da lehenengo gol horrek min asko egin dio. Halaxe da, behin bakarrik jaurti du Boliviako selekzioak, ikusi duzue, euskal selekzioa berriz, 10 aldiz, eta 3 gol, Adurizek, 2 eta bat Gaizka Tokerok euskal selekzioarekin gasteiztarrak sartzen duen lehendabizikoa. Marcelo Bielsa gustora egongo da. Arestian bidali dizkigute WhatsApp bitartez argazki batzuk, hemen zebilela jende artean argazkiak atereaz eta bera ere euskal festa honetaz gozatzeko prest, bere bi jokalarik 3 gol sartuta, gustora egongo da gaurko honetan Anoetan euskal selekzioarentzat gotorleku den zelai honetan laugarren partida historian eta 4-4 momentuz bidean. Halaxe da bai. Bolivia joko antolatu nahian. Barbak ez du baloi hori harrapatzerik izan, Andoni Iraolak aurrea hartu diolako. Orain berriz, kanpora bidali duena, Valverde izan da, alboko sakea euskal selekzioaren alde, baloia arearantz, Gaizka Tokero hor pozik Aritz Aduriz. Hor, bote prontoan edo, bote lasterrean edo jaurti nahi izan du. Tokero min asko egiten ari da. Batez ere, bigarrengo lerro horretik, lehen komentatzen gun, bigarrengo lerro horretik errez sartzen ari delako, eta gaina baloi asko iristen ari zaizkio, ez? Hor inguru zalantza asko. Adurizen movimentuan sei egon, bea beste bat hartzen du eta beti zuloan sartzen da, ez? Eta horrek mina asko egiten dio, Boliviako atzeko lerro horri, ez? Hirukote horrek barruan jokatzen du hirukote horrek ezin du momentu honetan, Tokeroren movimentu horrekin. Pixka konpondu beharko dute. Hortxe da Ibai Gomez. Baloia Gaizka Tokerorentzat hain zuzen ere, eskuinalderantz. Orain, falta adierazi du, Zentenoren falta Perez Lasa jaunak. Xabi Prietori eginikoa. Berehala jarri du Euskal Selekzioa baloia jokoan eta ustekabean harrapatu ditu. Boliviako atzelari guztiak. Bai, baloia hor geldi dagoela eta Xabi Alonso inguruan baldin badago, atzeko lerro horrek argi ibili behar du. Baloia berak nahi duen lekuan ipintzen du eta hor ikusi dugu erreztasun handiarekin pausoan etorri oinaren kanpoko aldearekin, oinetan utzi dio baloia. Luis Mendezek luze Saucedoren bila, Iñigo Martinezek bularrez kontrolatu. Ondarrutarra da, hain zuzen ere, euskal selekzio honetan jokalaririk gazteena. Veteranoena, oker ez banago, Mikel Labaka. Halaxe da bai, datuek hori diote. Xabi Alonso Beñatekin jokatuz. Kendu egin diote baloia Betis taldeko jokalariari. Hau ere sekulako denboraldia egiten ari da, Betis osoa bezala. Bai. Bikain ari dira benetan. Uste urte osoa egin duela, ez? Aurreko udaratan hasi eta aurreko denboraldian hasita orain arte gauzak oso ondo atera zaizkio, ez? Gaina baloi geldia oso ona da, berak aurrera pausoa handia egin du, iruditzen zait Betisi ere asko eman diola, Betis horrek hor goian egotea egia da taldeak ematen diola, baina honek beste puntu bat eman dio eta erreztasun handiarekin. Baloia sakonean Xabi Prietorentzat, ikus dezagun baloia atzera Ibai eta laugarrena. Laugarrena jaun andreok, 27. minutuan, oraindik bete ez denean, 4-0. Hau bai dela ikaragarria, erabat, porru eginda dabil Boliviako hamaikakoa. Bai, batez ere mina asko egiten dio. Xabi Prieto oso ondo dago, gozatzen ari da, erreztasun handiarekin hori ikusten du korrikaldi bat egiten da, eta lekuz kanpo harrapatzen ditu jokalari asko, eta bakoitzan ikusten dut gehiago dagoela finkatuta, jokalari bati o besteari begiratuz, eta zuloak aurkitzen ari dira, eta mina asko egiten ari da, ez? Xabi Prietok oso gauza erraza egin du, baloia berreskuratu eta gero hor zelai erdian atzera baloia, eta Andoni Iraolak oso ondo ikusi du nola sartu den gero Realeko jokalaria Xabi Prieto, honen erdiraketa bakar bakarrik geratu da Ibai area barnean. Markatzailea erabat, galduta. Bai, bai. Iruditzen zait gozatzen ari dela, ez? Xabi Prieto baloia hartzen duenean gauza asko egiten ditu eta gaina holako erreztasuna ematen baldin badio handik eta min gehiago egiten du, ez? Eta iradokigarria benetan Xabier Azkargortaren aurpegia, Xabier Azkargortaren gestoa. Baloia area barnera. Ez da minutu bakar batean ere eseri, eta orain erreguka bere buruari eskuak gurutzatu eta erreguka zeru alderuntz begira. Ba, ez dago gustora, ez dago pozik, ez dago kontent eta benetan pozik dagoena Ibai Gomez, AC 2012. urtea. Eta jendearen txistuak entzungo dituzue, zuziriak botatzen jarraitzen duen jendearentzat dira. Txistu horiek oraindik jarraitzen dute eta horretan. Joder, nolako arsenala ekarri duten? Sekulakoa, sekulakoa. Noski, galdera da, eta ateetan sarrerak zaintzen ibili direnak, zertan ibili dira? Bai. Zaila da. Bai, ez da erraza izaten. Holako egun batean ez da erraza izaten. Ez, normalean ligako partidu batean holako gauzak ez dira gertatzen, baina, bueno, hemen garbi dagoena da. Ba, holako gauzak ikusten diranean, zailtasun gehiago ipiniko dituztela hemendikan aurrera, ez, zalantzarik gabe. Borrokan Xabi Alonso, falta adierazi du Pérez Lasak. Lehen aurreko jokaldian oso ondo ikusi dugu nola berreskuratu duen baloia, nola moztu duen Mikel Gonzalezek. Sekulako denboraldia egiten ari da Arrasate. Bai, bai. Hemen, asko hasi da gainera, nik uste dut lasaitasun puntu bat hartu du. Azkenean partiduak ematen duten eta urteak ematen duten lasaitasun puntu hori hartu du, konfiantza asko dauka, bere burua ondo ikusten du eta iruditzen zait gai dela gauza horiek eta gehiago egiteko. Gualberto Mojikak atera du falta, baina inolako ondoriorik gabe, erasora berriro ere euskal selekzioa. Aritz Aduriz, ikus ezazue non dabilen Donostiarra. Baloia Xabi Alonsorentzat. Iraola, Mikel Gonzalez, Xabi Alonsorekin jokatuz, honek Arrasatekoari berriro ere, Xabi Alonsok eskuinaldera orain. Andoni Iraola, Usurbilgoak berriro ere Tolosarrari, atzera honek, Gorka Iraizoz. Eta ordu erdia betetzearekin bat, instant batean Xabier Azkargortak arratseko lehen aldaketa egingo du. Halaxe da bai. 7 zenbakiarekin zelairatzeko prest, Vicente Arce, jokalari garrantzitsua da, Boliviako 11koan. Baloia arearantz berriro ere, Aritz Adurizen bila, ez du oraingo honetan errematatzerik izan, erasora Xabier Azkargortaren taldea. Eskuinaldean Alcides Peña, ezkerraldean dago bakarrik Barba, Beizagak ezkerraldera, Valverdek orain bai Barbari, atzera Gabriel Valverde, luze eskuinalderantz, ondo eta erne Mikel Balentziaga, hau ere bikaina ari da Miroslav Djukicen taldean, Valladoliden. Xili-xilik bere lekua hartu du. Eta Bai, jarraitu. Luis Méndez. Halaxe da bai lehen arestian min hartu duena, une batean hor egon zaizkio medikuak eta bestelakoak nolabait oinak eta berotu arazten, baina ezin duela jarraitu eskatu dio entrenatzaileari eta bere ordez, zuk Txemi adierazi moduan 7 zenbakiarekin Arce izango da Boliviaren gau parte honetako lehen aldaketa. Honek aldaketa ekarriko du. Seguruenik. Bai, lauko defensa batekin jokatzen hasiko da, bi euskarrirekin, punta erdi batekin, eta iruditzen zait alde horretatik taldea pixka bat aldatuko dela. Falta egin diote hain zuzen ere Arceri, zelairatu berri den jokalariari, eta horrelaxe adierazi du Perez Lasa jaunak. Ikusi egin behar orain nola kokatzen den Xabier Azkargortaren taldea baloiaren inguruan, normalean honelako faltak eta Mojikak ateratzen ditu. Errematatzeko prest, Alcides Peña, hortxe zegoen baita Carlos Salcedo, baita Centeno zentrala ere bai. Arcek jaurti eta Gorka Iraizozek gelditu, lehendabizikoan ez, baina bigarrenean bai. Ederki ailegatu da gainera laguntzera Iñigo Martínez, Salcedoren bidea ixtera edo Salcedori bidea ixtera. Hankarekin azkenean. Bai, azkenean jaurtiketa ona zen, hor gelditu da, hesia jo duenean da zelaia ikutu duenean abiadura asko hartu du. Eta lehenengo baloia ere bai atera etortzen zaiona eta atezaina nahiko, Iraizozen nahiko izan du, keakin, ez dakit zenekin, bestearekin, partiduan egoteko. Iñigo Martinezek atzera bere atezainari Gorka Iraizozi. Mikel Gonzalezek Xabi Pretorekin jokatuz. Inguruan du Andoni Iraola, berarentzat da baloia, Usurbilkoak jarraitzen du, falta. Falta egin diote Andoni Iraolari. Andoni Iraolarentzat ere zortzigarren partidua da Euskal Selekzioarekin gaurkoa. Baloia berriro ere jokoan. Iñigo Martinez. Atzean, Beñat Etxebarriarekin jokatuz, Igorrekoak eskuinaldera. Hantxe da Xabi Prieto, desmarkera Andoni Iraola. Ondo sartu da honek bueltatu egin dio Xabi Prietori, ikus dezagun bat bikoan, ez, ezkerralderantz egin du. Baloia atzera, Beñat. Beñatek oso ondo ikusi du Aduriz, honek hobeto gainera Ibai Gomez, eta Ibai Gomezen erdirak eta Gaizka Tokerok ez du baloi hori ate barrura bidaltzerik izan, baina eskuinaldaren kanpokaldeaz nola erdiratu duen Ibai Gomezek ezkerretik. Bai, azkenean min asko egiten diote erdiraketa horiek Xabi Prietok alde batetik eta Ibai Gomez bestaldetikan. Orain ere ematen zuen ez zeukala horrelako arriskurik ean, baina ez dakit zer gertatu ziren atzelari, baloia hor utzi du, ez? eta Toquero hori etorri eta gainera errematatzea lortu du baita ere, ez? Arazo handia dituzte atzekalde horretan, eh? Irmotasun falta nabarmena erakusten ari da Boliviako defentsa. Beraientzako egia da arazoa dela, ez dakit, hemen denbora gutxi egotea, bidaia dela, Jet laga, jet laga. Ba, dena, azkenean hori dana kontuan hartu behar da, ez? Eta beraientzako, ba, arazoa da, gertatzen dena da, aitzakia ez da hori bakarrik, ez? Nik uste gauza gehiago direla. 93. urtean ezin izan zuten entrenatu ere egin. Hegazkinean, Donostiarantz iritsi eta aurki batean partida jokatzea. Orduko hartan, aste hartan bertan Las Vegasen, Estatu Batuetan 94. urtean eginiko munduko koparako zozketa egin zen eta partida harrek sekulako interesa hartu zuen izan ere zozketa hartan Alemania 90eko mundu txapelduna eta Espainia egokitu zitzaizkion. Halaxe da bai. Eta Alemaniaren kontra jokatu zuen mundialeko lehendabizikoa. Estatu Batuetako mundiala inauguratu zuen, hori izan zen hura. Chicago. Baloia atzera bidali du Azogek. Galarza, harmailetan ere badaukagu istiluren bat. Azkenean, Ertzaintzak esku hartu behar izan du beraz. Ezer ez gertatzea espero dugu, baloi luzea Carlos Salcedorentzat. Erne zegoen hor, Gorka Iraizoz. Gaizka Toquero. Xabi Prietorentzat, baloi eske bestaldean, Ibai Gomez, ikus dezagun, Zetorgio moduan. Hor ematen zuen hasiera batean Bejaranok urrunduko zuela, eta behar bada prest zegoen, baina pixkat ustekabean harrapatu duela esango nuke nik. Hortxe dituzue harmailetako irudiak, ikus ezazue. Iskanbila latza oraintxe bertan, bitartean jokaldia errebekatuta. Baloia kanpora bidali du Ibai Gomezek. Erdiraketak areara, jaun andreok, 13 egin ditu Euskal Selekzioak, bi besteik ez Boliviak. Baina 13 horietatik erremate pila bat baita ere. 4 gol badira. 4 gol eta beste errematek, arriskutsuak ere bai. Bai, azkenekoa ere ikusi dugu, lau aurreko antoko ere ikusi dugu, iruditzen zait, Atera joan diren gehienak. Bai. Errez ari dira, ez? Askotan errezegi. Egia da, maila badagoela, zelaian dauden, euskal selekzioan dauden jokalari horiek oso jokalari onak dira, teknikoki onak, kontuan hartu, Xabi Alonso hor dagoela, ze esango dugu, Beñatek, Espainiako selekzioarekin baita ere jokatzen du, Iraolak ere joten da, Xabi Prieto, Aduriz bera ere bai, iruditzen zait alde horretatikan maila handiko selekzioa dagoela, ez? Eta horrek, bazekiten beraiek. Xabierrek esango zien beraiei aurrean ez dala izango edozein, eh? Hauek ez dira, errenak, eh? Eta beste batzuk ez dira etorri, ezin izan dute etorri. Arazoak direla medio, adibidez, Premier Leaguean daudenak, ze Premier League, Gabonetan ez da eteten, ez da gutxiagorik ere. Gero Javi Martinez ere falta da, Iturraspe, Amorebieta, Ilarra. Bai, azkenean jokalari garrantzitsuak, eta maila handiko jokalariak guztiak. Bestea, ez dakit, jokalari asko falta dira, ez? Eta nik uste maila ona dagoela, ez? Edozeinekin konpetitzeko moduko selekzioa daukagu, ez? Gertatzen dena da, bueno. Beste gauza batzuk behar dira, eta Ez daukagula modurik. Ez, baina bueno, zelaikoak laguntzen du, esan nahi dut. Beste gauza batzuk oso zaila dira egitea. Armailakoak, gauza askotan ez dute asko laguntzen, ez? Bueno, Joseba, batzuek. Garbitu da pixkat, airea, ez? Bai, garbitu da, eta keak nolabait Anoeta zelaitik alde egin du. Oraintxe ari zineten esaten jokalari garrantzitsuak dauzkala euskal selekzioak. Atzo Xabier Azkargortak Anoetako prentsaretora gerturatutakoei esaldi edo aipu garrantzitsu bat utzi zien eta garbia zen, ez ahaztu jokalari hauek denak lehen mailan daudela, eta lehen mailan balima daude, lehen mailakoak direla. Zalantzarik Horixe gabe. utzi zuen eta denek, irri txikia plazaratu zuten, arrazoi zeukan Azkargorta maisuak. Etxarri berak ere esan zuen, euskal selekzioak badituela jokalariak munduko txapelketa baterako sailkatzeko, ez behar bada beti, baina bai sartzeko, Kasu honetan, oain aurten hartuko bagenuke edozein selekzioen pare dago, ez? Europan, konpetitzeko zalantzarik gabe, eta Europan konpetitzeko baldin badu, mundu guztian konpetitzeko aukera dago, ez? Nik uste dut, baliabideak badaudela, jokalari ona daude, iruditzen zait, denetik dagoela gainera, eta alde horretatikan, aukera bat eman ezkeo, aukera hori aprobetxatuko lukeela, ez? Gertatzen dena, momentuz aukera hori ez dago. Beste batzuek, aukera horren bila dabiltza, eta tarte horretan, euskal selekzioa ere bai, ez? Halaxe da bai. Bejaranok jaurti du. Gogor bai, baina zuzenean kanpora ikusi duzuen bezalaxe. Hortxe duzue Diego Bejarano. Euskal selekzioa berriro ere baloiarekin, lehen zatiko azken 5 minutuetan sartuko gara, 4:08 markagailuan gogoratu, Adurizek 2, Tokerok eta Ibai Gomezek bana, lehendabizikoa Tokerorentzat, estrainekoa baita ere Ibai Gomezentzat, eta 2 Aritz Adurizek eta gaurko 2 golekin, bera dugu bakarrik golegileen zerrendan nagusi Euskal Selekzioko pichichia da Aritz Aduriz. Hortxe da, atzera ondo gainera Ibai Gomezek ez du golik sartzerik izan, aurrean aurkitu duelako, oraingoan bai, Boliviako atzelari bat, baina berriro ere, bat bikoa eginez hor area barnean, ia area txiki barnean. Bai, erraztasun handiarekin, ez? Iruditzen zait gehiegizkoa izan dela, ez? Askotan izaten da partidua, bai, konpetituko dugu, baina bueno, beti kontuz ibili min hartzearekin. Baina partiduan Baloia sakona Aritz Adurizentzat, ezkerkada zuzenean kanpora. Eta Diego Bejaranok amesgaiztoak izango ditu ziurrenik Ibai Gomezekin, eh? Sinistu benetan jartzen duen aurpegikera, izan ere jokaldia bukatu ostean aulkirantz begiratzen du eta ezina irudikatzen duen irudi hori uzten du ikusgai hemen, hegalean gauden denontzako. Ibai Gomez gau zantar bat ematen ari zaio inolako zalantzarik gabe Bejarano atzelariari. Azkenean atsedenaldiaren zai, ja ez da asko falta. A ber, atsedenaldira horrela joaten diran, lasaitasun puntu bat hartu, eta beste partidu bat. Eta beste partidu bat, hasi. Beste partidu bat, Beste 45 minutu, markagailua alde batera utzi, eta 45 minutu onak egin, ez? Pixka bat, orain arte eman duen irudia Boliviako selekzioa pixka bat, buelta eman, ez? Aldatu eta jendeak beste gauza bat ikusi dezan, ez? Seguru nago, Etxekoaren ondoren erabat, porrot eginda geratu direla, baina batez ere erabat galduta gelditu direla, toki ere galdu egin dutela, alegia, erabat desorekatuta hamaikakoa. Gero nik uste dut, gol horren, irudi hori gelditu zaiela buruan eta hori ezin kenduta eta protestak eta abar, da nik uste dut taldeak lekua, o, selekzioak lekua galdu egin duela, ez, eta nahastu egin direla hor. Eta nahasketa horretan, Euskal selekzioak aprobetxatu du, 4 gol egiteko. Iruditzen zait alde horretatikan, eta Euskal selekzioari ez zaio ezer kendu behar, ondo jokatzen ari da, gauzak errez egiten ditu, erreztasun handiarekin, aurrekoak ere erreztasuna ematen dizkio, baina hala eta guztiz ere gauzak egin behar dira eta gauzak ondo egiten ari dira. Beñatek berriro ere Xabi Prietori bueltatu, ikus dezagun zer egiten duen, Xabi Prietok atzera. Andoni Iraola, Xabi Alonso, Iñigo Martinez, motzean Beñatekin, honek oso ondo lehen ikutuan ezkerraldera, Valentziagarentzat. Inongo presiorik gabe jokatzen ari dira. Ez dute ezta presionatzen ere. Boliviarrek, baloia luze, area barnean, berriro ere aukera Euskal Selekzioarentzat, Aduriz, jokoz kanpo orain bai, orain bandera altxatu du. Bada ez bada, Galarzaren gelditu da. Orain bai, zerbait esan diote ere. Xabi gustora. Bazen garaia esan du berak. Bat, bat. Oain bai. Hortxe duzu jokaldia. Aritz Aduriz. Euskal selekzioarekin golegile nagusia. Gaur eginiko bi golei esker. Badugu beraz, Joseba protagonista nagusi bat bai. Halaxe da bai. Eta Xabier Bea, Bai, gaur entzuteko izango da Xabier. Txanponaren bi aldeak irudikatzen. Eta batzuen poza besteen mingotsa. Holaxe da bizitza. Halaxe da bai. Bai. Futbola hola izaten da. Lerro txiki bat dago, ondo eta gaizki, Zu pentsatu, lehenengo goleko jokaldi horretan, marraxainak ere, nik ez dut iruditzen marraxaina nahi argi ikusietanik jokaldia, ez? Baina benetan zaila da berarentzako, Beñatek jaurti, ez du harrapatu baloi hori Galarzak, eta kornerrera. Behar bada zelaia ere Bai, azkarra. azkarregi, Boliviak jokatzeko tankera kontutan izanik. Xabi Alonso. Aduriz, Iraola, Iraola gerdiratu, Adurizek txilenaz! Falta adierazi du Pere Lasak. Arriskutsua zen, hor sartu egin delako Gabriel Valverde. Eta gutxigatik ez du bola hor buruan harrapatu, eh? Bueno, amaitu da honenbestez lehen zatia. 4-0 markagailuan aurretik euskal selekzioa, Adurizek 2, Gaizka Tokerok egin du 3-0ekoa eta 4-0ekoa Ibai Gomezek. Ez dakit jokolariren bat harrapatzeko modurik bai, saiatuko gara. Bai, hementxe daukagu gaurko protagonista nagusienetako bat, Bono Ibai, a ze hasiera estreinekoa eta gola. Amestutako gaua, ez? Bai, amestutako gaua, ez, oso polita dau. Jende honekin, gainera partidu ona ateratzen ari da, oso polita, amets bat zu esan duzu moduan. Baduela honek berezi, ez, zuri gorri eta berdearen elastiko hori jazteak baduela zerbait berezia. Bai, beste egunean esan neban, ez? Niretzat bigarren amets bat da, kunplitu dana eta hau ezin hobea da. Eta zer eskatu behar diozu 2013garrenari, lehengo urtean matxak gozoak izango ziren noski, Europa Ligan Schalkeren aurka, Lisboako Sportingen aurka gola sartu, Marcelo Bielsaren 11koan sartzea lortu duzu, eta euskal selekzioarekin debuta, gola, urte zirraragarria. Bai, urte polita izan da, baina bueno, hurrengo urtean gehiagora joan behar naz, gehiago eman behar du taldeari, eta ba, taldeak behar ditu emaitzak eta hori eskatzen diot, bai, hurrengo urteari. Eskerrik asko zure hitzagatik. Bai, agur. Hauexek izan dira bai, Ibai Gomezen hitzak. Halaxe da bai, urte oparoa izan da, zalantzarik gabe, 2012garrena Ibai Gomezentzat eta 2013koa beste horrenbestekoa izatea espero dugu Ibai Gomez Atletikeko jokalariarentzat. Bueno, jaun andreok, 4-0, amaitu da lehen zatia. Atsedenaldian orain gaur egun albistegia izango duzu eta berehala izango dituzue berri ere Anoetatik ea zer gertatzen den bigarren zatian. Gero arte. Duzu ez, beraiek ez daude ohituta bizitasun horrekin jokatzea, normalean belarra pixka bat altuago egoten da, makalagoa dena, eta hemen gauzak azkar eta ondo egin behar dira, ez? Eta zelaia bestela ez du barkatzen. 4 lortu ditu euskal selekzioak lehen zatian, ea bigarren zati honetan ematen du orain arte hobeto ari dela, ematen du Azkargortaren taldea. Behar bada azpeitiarraren hitzaldiak ere izango zuen zerikusirik hor aldageletan, norgehiagoka erabakita dago, zer esanik ez, Bai. baina beste itxura bat eman behar du taldeak. Bai, baina orain kasu honetan emaitzari begiratu baino gehiago, zuk orain komentatu duzuna itxurari begiratu behar zaio, ez? Hau kontuan hartu, ba, zuk munduko txapelketa prestatzen ari zera, hor zaude ligaxka horretan, gainera azkeneko partiduan garaipen ona lortuta gero. Eta jokalari batzurentzat gainera, normalean titular izaten ez direnak partidu ofizialetan esan nahi dut, garrantzitsua izango da gaurko norgehiagoka. Bai, eta dena, eta gero baita ere, ba, bueno, zu noa zatozen be partidua jokatzea hori ere batzuentzako, ba, jendeak ikusteko eta pixkat Europara etortzea nahi baldin baduzu baita ere, garrantzitsua kasu honetan hori bigarrengo planoan gelditzen da batez ere, ba, bueno, selekzio baten zaudelako eta ba, selekzioa daukasun dena eman behar duzulako beti, ez? Baina 4-0, jaun andreok, horixe dugu emaitza oraintxe bertan. Minik ez hartzea hori da gauzarik garrantzitsuena, zalantzarik gabe, Pontonsen falta izan da Mikel Abakari, haserre Rayoko atzelaria. Bai, ez. Hor, sekulako golpea eman dio, eh? Ukalondoko ederra eman dio, eh? Eta Txemi, olatua Kontxatik Anoetara oraintxe bertan etorri da. Bueno, hau da, hau da benetan festa, ez? Armaldietan orain olatuarena egiten Anoetako publikoa. Bitartean, partidua jokoan, hortxe duzue. Iraizoz. Ez du kasikan lanik izan, lehen zatian. Ez. Mikel Abakak, Carlos Martinezi, Realeko eskuinegaleko jokalaria ere bikaina ari da aurten. Baloia sakonean Gaizka Tokerorentzat, honen erdiraketa eskasa. Baloia motzean, ederki sartu dio Oier Sanjurjori, baina honek ez du erdiratzerik izan aurre-aurrean zuelako Gabriel Valverde. Kornerra izango da, egia esan, korner asko ez dugu ikusi. Ez. Ze, eraso guztiak izan dira. Zuzenekoak, batzuk golak eta beste batzuk gutxigatik Adurizen gola ikusi du korner batetik, Ibai, lehenengo zatian Ibai Gomezek ateratako korner batetik. Gaizka Tojerok buruz eta barrura! Ikaragarria, gol polita benetan Ibai Gomezek penalti puntu ingurura. Modu bikainean atera du kornerra eta Gaizka Tokerok buruz barrura, bosgarrena, 47. minutuan, ikaragarria. Azkenean konexio ona dago, ez, Atletikeko konexio hori lehenengo zatian ere korner bate, Ibai Gomezen korner batekin, Adurizek gola egin du, kasu honetan berriro bestaldetikan, aldatuta, ez, eskubiakin ateratzen du hortik eta irikita, eta Tokero burukada eder batekin. Ederra, ederra. Barrura, atzelariak ez du gauza handirik egin, ez, oztopatzeko ere. Baina hor, erremate ona eta gol ederra. Gol ederra, ez du zer eginik izan hor Carlos Ariasek, Oriente Petrolero taldeko atezainak, 5:0. Eta aldaketa egingo du instant batean Boliviak, Beste bat. Hala da bai, Alejandro Melean 20 zenbakiarekin horixe izango da Xabier Azkargortaren hurrengo apostua Euskal Selekzioaren aulki ondoan Xabi Castillo prestaketa lanak egiten ja elastikoa jantzita, oinetakoak ondo atonduta eta aurki batean berdeguneratuko da Durangoko semea, berarentzat ere une garrantzitsua, momentu importantea, ez baita ahaztu behar Euskal Selekzioko elastikoarekin lehen minutuak jokatuko dituela. Halaxe da bai. Baloia area inguruan berriro ere. Oraingo honetan Boliviarrek urrundu dute arriskua. Carlos Martinezek berreskuratu Euskal Selekzioarentzat. Hortxe da golegile Realean. Eta erasoan hemen Euskal Selekzioarekin Gaizka Tokeroren erdiraketa izan duzu hori. Mikel Ricok berreskuratu du baloiaren jabetza. Falta eginez. Falta eginez. Horrelaxe adierazi du oraingo honetan ez dio barkatu Pérez Lasak. Baloia berriro ere jokoan. Minik ez ezartzea, inork minik ezartzea garrantzitsua izango litzateke. Labakak golpe ederra jaso du. Bai. Baina espero ezagun minik inork ezartzea. Iñigo Martínez, Gorka Iraizozentzat. Hortxe da Mikel Labaka, bera orain, kapitain lanetan, nola ez. Veteranoena Euskal Selekzioan. Atzean ditugu veteranoena eta gazteena. Mikel Labaka eta Iñigo Martínez. Eta oraintxe egingo du aldaketa Joseba. Halaxe da Xabier bai. Azkargortak. Arestian aipatu moduan Alejandro Meleanek utziko du, edo berdeguneratuko da, hobeki esan da 20 zenbakiarekin zelaia utzi duena Jose Carlos Barba izan da. Eta Xabi Castillo ere prest. Xabi Castillo prest, lehendabiziko minutuak izango dira beraz Euskal Selekzioaren elastikoarekin. Durangoko jokalariarentzat baloia sakonean, Ibaik ez du baloi hori harrapatzerik. Berreskuratu egin du Boliviak, eraso antolatu nahian. Xabier Azkargortaren taldea, baina presio txiki hori nahikoa zaio Bai. Euskal selekzioarentzat baloia berreskuratzeko. Eta hor ikusten da beraiek asko sufritzen dutela zelaiarekin baita ere, ez? Beraiak, ba, orain ere baloi erreza hartzen eman diona, lagunari, baina ezin hartu buelta eman eta Ja baloia ihes eginda zaukan, ez? Eta hor garbi erakusten du, ba, sufritzen ari da denekin, zelaiarekin, egunarekin, gol aukera asko sortzen ari da, erdiraketa orain ikusi dugu Kike Solak kontrol txarra egin duela, baina erdiraketa gehienetan gainera ez dugu esango arriskua sortzen du, baizik eta gol aukerak sortzen dituzte, ez? Hori da, hori da. Hor gauza gutxi izan nahi du alde horretatik, Boliviako selekzioetaz, ez? Aukera paregabea izan du hor, Kike Solak. Gainera ez da ahaztu behar jetlaga uste baino gogorragoa izaten ari dela, ez abioiarengatik bakarra, ez epe tartea kontuan hartuta, han beroaldian zeudelako eta hemen Halaxe da, bai, hotzera etorri direlako. hotzera. Dena da, dena aldatzen da, ez? Eguraldi ez hotzotza, ez dugu esango hotzotza denik, baina umela bai gaur arratsaldean. Aldaketa handia egon da, goizetikan, goizean sekulako hego haizea zegoen. Bai. Beno, ba, haizea baretu, bezain pronto hasi da euria. Erasora atera nahian berriro ere Xabier Azkargortaren taldea. Egia esan partidu osoan orain arte ez du aukera garbirik izan. Boliviako hamaikakoak partiduko lehen txartela ez dio txartelik erakutsi. Ez dio, Ez dio txartelik erakutsi. Nik uste zenbakiz nahastu dela Mikel Labaka, eh? Bai. Zortziak eman dio eta Bai, Hamalau bari jo dio. eta bueltakoa beste bati. Eta hortxe aldaketa, eh? Mikel Balentziagak utziko du zelaia, Zumarragako semeak hiru zenbakiarekin zelaia utzi, debutari batetik beste debutari batera joanen gara. Partida gogoangarria benetan Valladoliden egun diharduen jokalariarentzat. Bai, lehenengo zatian zerbait esatera goazen Mikel Balentziagataz, ez? Isil isilik bere bidea egiten ari dela futbolean, ez? Ematen du Realetik atera edo Atletiketik atera eta gero ez dagoela zer gehiago, ez? Eta honek erakutsi du badagoela eta gainera lehenengo maila iritsi da baita ere, Valladolidekin, ez? Horrek asko esan nahi du, ez? Berak egin ditu isil isilik, bere pausoak egin ditu futbolean, oso merito handia izan du, gauzak ondo egin ditu eta azkenean bere saria etorri zaio, ez? Valladoliden aurreko denboraldian oso ondo, gaina eskuian jokatzen, ia denboraldi osoa eskuian jokatzen, ba han falta zuelako bat, eta orain ja bere lekuan jokatzen berriro ere maila baten. Nik uste dut, sekulako meritoa daukala eta pozten naiz, Mikel Balentziagataz, ez? Halaxe da bai, Joseba, zurekin al da. Bai, pozten zarela esan dugu, baita gu ere pozten gara. Gaurkoan egun garrantzitsua Mikel Balentziagarentzat debuta, bost eta hutsekoarekin irria lagun, a zelako gaua gaurkoa. Bai, egia esan, dena ondo ateatzen ari da, partidune, bost eta hutsekoekin, partidu lasaia jokatzen ari gara, eta egia esan, asko disfrutatzen, ez. Gustora ikusi zaitugu zelaian, gaur egun, Zorrillan diharduzu, baina Anoeta beti izan da zure haztegiko lekua, eta horrelako plaza batean hainbeste ezagun, hainbeste lagunen aurrean jokatzeak berezia behar du elastiko hori defendatua zegotea. Bai, lehenengo aldia zan, inoiz ez nintzen, Euskadiko selekziora etorri eta egia esan, oso pozik, eskerrak, konbokatu didaten nahi eta premio gisa hartzen dut eta asko disfrutatzen, ez? Egun handia da eta hala pasatzeko, ez? Eskerrik asko eta goza dezazula. Eskerrik asko zuei. Hauexek izan dira Zumarragako semearen hitzak, ikusi duzue irribarre batek askotan mila hitzek baino gehiago balio omen du. Mikel Balentziaga. Aukera berriro ere Euskal Selekzioarentzat Gaizka Toquero hat-tricka sina dezake, aukera galdu du, bigarrengoan ez ordea, Baloia zutoinera eta kanpora. Ikaragarria jaun Andreok, lehendabizikoan ez du Arias atezaina gainditzerik, baina honek ez du baloia harrapatu, bertan utzi du, eta bigarrengoan Gaizka Toquerok baloia zutoinera bidali du, hortxe zegoen ere hurbil hurbil Kike Sola, baina ezin golik sartu, jaun Andreok. Ez, iruditzen zait dana ondo egin duela. Nik uste jaurtiketa bera ematen zuen barrura zijoala, Kike Sola hor gelditu da txalotzeko, eta ustegabean harrapatu du, ez? Zutoina jota ez da iritsi gaina barrura sartzea, ez? Jokaldi ona egin du, nik uste dut, partidu ona burutu duela, ez? Golak egin ditu, gozatu, honek ere gozatu du ez que denak ari dira gozatzen. Ia Gaizka Toquerok hat-tricka ere sinatu du. Eta bueno, orain aulkira bidali dute Amorrortuk eta Etxarrik Gaizka Toquero, eta bere ordez, Imanol Agirretxe zelairatu dute, eta Gaizka Toquero ari da oraintxe bertan Joseba Urkiolaren pare parean. Joseba. Halaxe da bai, Gaizka Toquerorekin ez zen urruti hat-tricka. Bueno, lehengo urtean esan zenuen, gola ez zela urruti egon, baina ezin izan zenuela Tunisiaren aurka, gaurkoan arantza ederki kendu duzu. Bai, gaur bi gol sartu ditut, aukera gehiago izan ditut, baina hau festa bat da, ez? Zaleak disfrutatzen ari dira eta hori da, ez? Olatua Kontxatik, Anoetara etorri da eta zu surfeatzen onenetakoa. Bueno, bai, gustora aurkitu naiz, ba, jokalari hauekin, ez? Eta bueno, ba, espero dugu, ba, honekin, ba, laguntzia, ez? Euskal Herri guztiari, eta bueno, hori da, ba, horregatik etorri gara, ez, jolastera, ez? Eskerrik asko zure hitzegatik eta goza dezazula benetan. Hala, eskerrik asko zuei. Surflari ona, zalantzarik gabe, Gaizka Toquero, gainera egun hauetan, hegoaldeko haizearekin olatu benetan bikainak izan ditugu gure kostaldean. 5:00, Jaun-andreok, gutxigatik ez da seigarrena ailegatu. Boliviako selekzioaren aldetik ere esan behar dugu Ricardo Vaca zelairatu duela, Xabier Azkargortak, hain zuzen ere Gualberto Mojikaren ordez, aukera Kike Solarentzat beste bat, Arias, Agirretxe ere hortxe borrokan. Baloia bizik, eh? Hauentzako baloia bizik. Lanak izan ditu berriro ere. Atezain boliviarrak. Arazoa da beraientzako dena. Gaur gertatzen ari dana beraientzako egun txar bat da. Eta hau alderantziz, ez? Euskal selekzioentzako egun zoragarria. Imanol Agirretxe area barnean, ikus dezagun baloia loratu. Ez dakit atezainak gainditu edo erdiratu nahi izan duen hor usurbildarrak. Ja hortik. Hor behin. Bueno, falta zena. Hala da bai, partidako azken debutaria txalo artean gorazarre eginez Anoetako zelaia Zubikarai berdeguneratuko da. Zelaia utzi duena Gorka Iraizoz izan da. Halaxe da bai, bueno, ba, hasierako hamaikakotik, oker ez banago, geratzen direnak Iñigo Martinez eta Ibai Gomez dira. Bai. Ez dago besterik, eh? Ez dago besterik. Iñigo Martinezek gaur gaztea da eta partidu osoa jokatuko du. Bueltatu dio. Bai. Hau egin zen isilik, isilik, eh? Ja, egin da. Bakoitza berea eta ja hemendikan aurrera. Hemendikan aurrera. Lasai joango da dena. Pax Christi. Bai. 78. minutuan jaun-andreok 5:0, Euskal Selekzioak 5, Boliviak huts. Eta beste protagonista batekin gaude, Txemi, Gorka Iraizozekin, aurreko denboraldian honek ere ez zuen Augusto honez amaitu Tunisiaren aurka, baina Gorka, gaurkoa partida polita, zu Naparra izaki, Nafarroatik ere jende asko etorri da, Euskal Herri luze zabalaren lekuko zarete, protagonista nagusi, a ze gozatua. Bai, bueno, hau festa da, guretzat importantea da garaipena ere, ze, futbolarientzat beti partiduak irabaztea, bai gure selekzioarekin, bai gure taldearekin beti importantea da. Fisikoki ondo gaude guztiok, orduan hori ere, guztia ia, ondo ateratzen den hemendik, azkeneraino eta pozik gauden guztiok. Gaurkoan ez zaituzte askorik behartu, ez dizugu izerdi handirik ikusten, baina atezainaren papela hori da batzuetan hori interpretatu beharra, gustora interpretatzen da gainera hori. Bai, hori hola da, beti horrela izan da ia partidu guztietan, ez? Atezainak gutxi lan egin behar, edo bestelako lanak ez geldiketak, edo hori ere egin beharreko lana da, ondo beteta ni eta guztiok, ere ondo eta pozik. Mila esker benetan. Bale, zuei. Hauexek izan dira ba, Gorka Iraizozen hitzak, gaurko honetan ez du izerdi tanta handirik isuri, tentsio izango zuen noski, baina ikusi duzu, pozik benetan. Zalantzarik gabe, falta adierazi du Pérez Lasa jaunak. Baloia dau baino aurrerago. Aurrerago, bai. Egin duena da lekua. Metro terdi aurrerago, bai, gutxienez. Lekua hartzeko. Ibai Gomezek atzerago. Atezaina neurria hartzeko, ikus dezagun Ibai Gomezen jaurtiketa, Esira. Esira bigarrenean kanpora. Kornerra izango dala eta guztiz. Eta ematen du arnasarik gabe. Geratu dela hor, Boliviako hesi horretan zegoen jokalari bat, sabelean edo, baloiak eta zutituta jadanik Gabriel Valverde. Zentral lanetan dabilen gizona Zentenorekin batera. Atera du kornerra Ibai Gomezek, eta oraingoan seguru harrapatu du Ariasek. Xabier Azkargorta, serio. Ba, serio, ez da gustura egongo. Iruditzen zait, porrot mingarria dela. Badakigu beraientzako ez dala garrantzitsua, baina bai nola dijoan emaitzak min egiten du. Eta bueno, pixka bat, irudia ere oso garrantzitsua izaten da holako partiduetan, eta azkenean gol aukera bat ez duzu sortu eta horrek min egiten du, ez? Duela gutxi jokatutako adiskidantzazko azken norgehiagokan, Boliviak uste dut bana egin zutela Boliviak eta Costa Ricak. No. Hura ere adiskidantzazkoa izan zen, lagun artekoa. Baina hemen ederra eramango du. Bai, denetik gertatu zaiolako. Bat berak esan zuen, Berak etorri zenean esan zuen, arazoak izango zituztela, denbora gutxi dela holako partido bat prestatzeko, eta alde horretatik arazoak, baina bueno, aitzaki bezala ez da erabili behar, aitzakia da aurrean kasu honetan selekzio handi bat daukala baita ere. Eta gero, iruditzen zait lehenengo gol horrek, selekzioa puskatu egin duela, Boliviako selekzioa puskatu egin duela, ez? Markel Susaeta ondoan zeukan Kike Sola, Susaetak sakonean ez dute elkar ulertu. Ez dute elkar ulertu oraingo honetan, Susaetak Movimentu eta desberdinak, Kike Solak, bai. Atletikekoak eta Osasunakoak movimentu desberdinak. Atletikokoak movimentu hori beti sakon egiten dute, Sakonagoak. beti, luzatuz eta besteak berriz bere lekua bilatzea junda, ate aurrera, eta ez dira ulertu. Eraso orain Bolivia, urrutitik jaurti, ze bestela aurrera ez dira iritsiko. Ah, bueno. Urrutitik jaurti duena, oraingo honetan, Alex Pontons izan da. Zuzenean kanpora bidali du, gaizki jaurti du. Iñigo Martinez, baloiaz. Laster batean, beste aldaketa bat egingo du. Itxura denez, Xabier Azkargorta, Carlos Martínez. Halaxe da baita, ja ez dira asko geratzen, Honek ere uste dut jokalari guztiak jarriko dituela jokoan. Oier Sanjurjo, Osasunan bezalaxe langile hemen ere. Bai. Berari kostatu zitzaion, sartzea pixka bat dinamika horretan, eta baino Mendilibarrak erabiltzen du. Baina arazoa daukanean han hemen. Inoiz gainera deialditik kanpo ere utzi zuen Jose Luis Mendilibarrek Oier. Bai, baina gero ja orain ikusi du jokalari badela, bai atzean, bai zelai erdian, edozein lekutan erabiltzeko modukoa, eta normalean beti parte hartzen du. Bolara bat izan zuen hamaikakoan beti egon zena, eta orain, igual azkeneko partidutan hamaikakoan igual ez, baina gero parte hartu bai. Gero bai. Eta horrek esan nahi du Mendilibarrentzako jokalari garrantzitsua dela, Bai, ze, dela. euskarri bezala ondo daudenean behintzat, Patxi Puñal da Raul jartzen ditu, Jose Luis Mendilibarrek. Bai, bai. Iñigo Martínez. Mikel Labaka. Pixka gelditu zaigu partidua. Pixka ja makalagoa dijoa. Beste erritmo batekin. Bai, nik uste emaitza berak ere pixka bat laguntzen duela lasaiago egotera. Eta zelai erdia pasatu arte gutxienez, lasaitasun puntu batekin. Eta harmailetan jendea olatuaren egiten, besterik ez baldin bada ere, Joseba, gainetik, hotza kentzeko gainetik. Bai, hala da, movimentua behintzat martxan jarri, baina olatuari ere presioa galtzen ari zaio. Ronny Jimenez zelairatzeko prest, eta Diego Bejaranoren ordez jarriko du sorobilean Xabier Azkargortak. Hortxe da Bejarano. Halaxe da, eta hori izango da noski azken aldaketa, ez dago beste jokalaririk beroketa lanak egiten, lehen zatian aldatu dituenak, muturrak, luze dauzkatela daude, benetan burumakur edo triste esan daigun, eta ez da hau Boliviak, urteari eman nahiko lioken amaiera. Ronny Jimenez, Real Potosí taldeko jokalaria. Kontutan izan behar dugu baita ere, ez dugu aipatu eta, Bolivian liga amaitu dela, apertura torneoa alegia, The Strongest, taldea izan da, txapeldun liga honetan, indartsuena batez ere, azken, hiru ligetan, hiruak jarraian irabazi dituela, aperturakoa, klausurakoa, eta orain berriz aperturakoa, eta hori historikoa da, Boliviako ligan, ez baitu beste inork irabazi hiru aldiz, erreskan. Oso ondo hor Imanol Agirretxe. Mikel Rico lanean, sekula lana egiten du jokalari honek. Eta beste aukera bat, Ariasek erantzun dio oraingo honetan. Susaetaren jaurtiketari, baloia kornerrera bidaliz. Denentzako aukera gelditzen ari da gola egiteko, eh? Egia esan, ez dute oso behartuta jokatu gure jokalariek. Ez. Oso errez. Iruditzen zait, batez ere lehenengo, bigarrengo zatia ja emaitzak baldintzatzen du pixka bat dena, ez? Bai. Baina lehenengo zatian erraztasun handiarekin jokatu dute bat. Egia esan maila handia zegoen zelaian, baloia mugitzeko garaian, bai Beñatekin, bai Xabi Xabi Alonso, Alonsorekin. Beñat. Iruditzen zait oso jokalari onak eta trebea dira eta gainera azkar jokatzen dutena dira eta aprobetxatu dute hortarako, ez? Eta alde horretatikan denak, horrek dena baldintzatu du baita ere, eta gero lehenengo gol horrek mina asko egin die. Nola izan dan, ikusita, ba, mina asko egin die, eta hor pixka bat burumakur gelditu dira, eta segidan etorri zaizkio beste golak, ez? Eta alde horretatikan hor gelditu da, ez? Partidua pixka bat puskatu zaigu hor, bigarrengo zatia makalagoa da, baina hala eta guztiz ere gol aukera asko sortzen ari dira. Orain ere egia esan ez dugu esango gol aukera zenik, baina Bueno, Agirretxeren, errematea bai aurrekoa. Bai, bai. Ariasek kornerrera bidali duena, eta orain Mikel Abaka sartu da hor, falta eskatzen zuen. Berarentzako ere. Bigarren zutoina. Bai, berarentzako ere hunkigarria izango da gaur hemen egotea. Hemendikan alde egin, Rayorekin etorri zen, Rayorekin etorri eta jipoia handia hartu zuen, eta nik uste dut berriro ere bere jendearen aurrean egotea, nik uste dut, Zalantzarik gabe. oso garrantzitsua dela, eta iruditzen zait gainera ez dela normalean igual azkenekoa izango litzakela baita ere berarentzako, eta bueno, eta hori dana kontuan berarentzako ere kapitainia izatea bigarrengo zati honetan. Alde horretatik ere, baita hunkigarria, Mikel Balenziaga eta Xabi Castillorentzat. Bai, bai. Euskal Selekzioarekin debuta egitea eta Anoetan Bai. egitea estreinaldikoa. Valverde uste dut, Gabriel Valverde, Boliviako atzelaria lurrean etzanda geratu da, mina hartuta, ikus dezagun. Xabier Azkargorta hor bitartean haserre. Bai. Ez zaio irriparrik atera. 7:30 inguruan pozago zegoen orain dagoenaren aldean. Azkar ezarri zaio bikoskoa eta badirudi hori ezin aldatuko zaiola gaurko arratsean behintzat. Bai, eta bekokilunarekin ere ikusi dugu lehendakari jauna. Iñigo Urkullu jauna. Palkoan, serio demonio. Ba, bai. Lehen zatian ikusitakoarekin behar bada ez, seguru ez dela bat ere gustora izango. Gustora zelaian ikusten ari denakin. Baina besteakin ez zait iruditzen. Ba, bueno, Kamila atera behar izan dute. Valverde. Eta oraintxe bertan, jokalari bat gutxiagoz. Xabier Azkargortaren taldea eta aldaketa guztiak eginik. Oker ez banago, Joseba. Bai, hemen, aulkian daudenak, lehen zatian ibilitakoak eta gero talde laguntzaile bezala etorritako beste batzuk, baina geuri eman dizkiguten izen eta zenbakiak oinarri hartuta behintzat hemen aulkian ez dago inor atera dezakenik. Holaxe da bai, bueno, beste egoera bat, egoera hau ere gertatzen da, aukera Boliviarentzat, gola egingo du Bolivia, jokoz kanpoko eskatzen du. Eñaut Zubikaraik, jokoz kanpo ote zegoen edo, gola sartu duen, jokalaria, 8 zenbakiduna Alex Pontons, pase aurrera izan ote den edo. Bataz besteko, ez? Errepikapena ikusi behar. Bataz besteko, ez, ez, jokaldi ona egin dute, nik uste dut lokartuta gelditu direla, ez dakit zeini begira. Iñigo Martínez gainditu, ikus dezagun. Ez, baloiaren Atzerago atzetik. dago, Baloiaren atzerago atzetik dago, dago. atzerago dago, bai. Eta ez da jokoz kanpo, ez. Iruditzen zait, lehen aurreko jokaldi horretan, ba, atzelaria horre gelditu da lurrean, pixka bat ba gutxi egin gelditu dira, ari begira, jokaldi ona antolatu dute, egia esan jokaldi ona antolatu dute, eta gol polita egin dute. Halaxe da bai, 79. minutuan, 5-1koa, Pontons izan da golegile, Ricardo Bacaren jokaldiaren ostean. Bueno, 5-1. Gutxienez gola egin dute eta horrek ere duela itxuratu ez dute Bai. egin, baina gol batek beti, ba. Bueno, janzten du zeo zer, ez? Bai. Aukera Imanol Agirretxearentzat ikus dezagun area barruan jaurti, Ariasek bertan utzi du baloia ez. Bigarrengoan harrapatu du Boliviako atezainak. 10 minutu besterik ez norgehiagoka amaitzeko, Euskal Selekzioak 5, Boliviak 1. Uruguairen aurkako emaitza bera noski 1998garren urtean, orduan Euskadi izeneko selekzioak jokatutako partida hartan. Halaxe da bai, 5-1 Uruguaiko selekzioari, eta oker ez banago, Nigeriari ere beste horren beste. Hala da bai. 98an Anoetan jokatutako partida hartan gainera Gustavo Poyeten golarekin Uruguai jarri zen markagailuan aurretik, baina azkar buelta eman zioten ondoren partidari. Tartean Josu Urrutia ere bazen gaur egungo Bai, eta gola egin zuen gainera Josu Urrutiak. Halaxe da. Kuko Zigandak 2, Oscar de Paulak beste bat, eta Iñigo Idiakezek beste bat. Carlos Martínez eskuinaldetik erdiratu penalti puntu ingurura. Urrundu egin du Valverde hain zuzen ere. Baloia sakonean jokatu nahi zuen Oier Sanjurjo Susaetarekin. Eta beitu armailak zer ari direna abesten, Xabier, Xabier, Xabier Azkargorta, une hauetan Anoetan lau haizetara entzungai. Bai, hortxe duzue jokaldia errepikatuta. Eñaut eta Mikel Abaka biak ikusi dituzue hor, besoa altxatuta, jokoz kanpoko eskatuz. Normalean ezin danean ezertxo ere egin, bada ere besoa jaso. Eta ez, iruditzen errepikapenean argi gelditzen dela baloiaren atzetik dagoela, Atzetik dago gola egiten duen bai. jokalaria. Sanjurjo, Boliviak berreskuratu du baloia, Vicente Arceren bitartez, Mikel Rico, Mikel Ricori falta egin diote oraingo honetan. Bueno, beraientzako garrantzitsua da baita ere bigarrengo barkatu, bigarrengo zati honetan. Ba, bueno, markagailoa berdinduta egotea. Bana. Bai. Eta, bueno, horrekin egiten duena da pixkat itxuratu, ez, lehenengo zati kaskar hori. Baina hala eta guztiz bigarren zati hau lehen zatiak baino intentsitate gutxiago izan du bigarren zati honek. Bai, bai, intentsitate gutxiago, aukerak izan ditu, baita ere, baina intentsitate gutxiago izan du. Gero markagailuarekin jokatzen da, ez? Ba, zu lau eta gutxi irabazten baldin bazoaz, eta hemen nahi duzuna da pixka bat, ahalegindu gauzak ondo egiten, jendea gustura utzi eta batek edo besteak gola egitea nahi baldin badu, o, egiteko aukera baldin badauka egin dezala, baina mina handirik egin gabe, esan nahi dut, odolik egin gabe azkenean, ez? Hori da. Eta pixka bat denbora pasa, ez? Eta, bueno, gozatu, egia da, atseden bat egon da, jokalariek atseden izan dute, atzo entrenatu eta gaur jokatu, batzuen ikusten dut zerbait gehiago egingo zutela beste batzuek, baina, bueno, lehenengo minutua dira eta garrantzitsua da lasai egoten, ondo egoten, behartu gabe minik ez hartzea, hori oso garrantzitsua da eta batez ere hori, batez ere ez lesionatzea. Bai, eta gero aktibitatea berriro etortzea. Hauek aurrera pausu, hemen jokatu dutena aurrera pausu puntua izango dute gero datorren astean batzuk hazten diranean, ez? Eta iruditzen alde horretatik batzu, jendeari ondo etortzen zaie holako partida jokatzea. Bai, ze berehala daukagu amaitzen dira oporrak eta berehala daukagu liga jardunaldia gain gainean. Bai. Datorren larunbatean eta aste bukaeran jokatzen dute eta iruditzen zait alde horretatikan aktibitatea ondo etortzen da. Erasoan berriro ere euskal selekzioa. Baloia berreskuratu du Boliviak. Eta liga txapelketa aipatuta, esaten dugu askotan, Euskal Herri luze zabala dena batera egoten dela euskal selekzioarekin. Elastiko guztiak bat, gaurkoan ikusi ditugu bikoteak Realeko eta Atletikeko elastikoekin elkar hartuta besarkadak ematen eta bar. Eta beste bikote polit bat eta kuriosoa ikusi dugu Alabeseko eta Eibarreko elastikoak elkarrekin partidaz gozatzen eta elkarri bosteko ematen euskal selekzioaren golak ospatzen. Hauek ere lehia polita daramate aurten. Bai, bai. Polita doakigu benetan bigarren B mailako liga aurten. Bai, iruditzen oso interesgarria dela eta gainera goian dauden taldeak, euskal taldeak izan da hondik eta gehiago, ez? Eibar, Alabes da Eibar hor daude. Horiek azkenean lehia lehena oso garrantzitsua ez da, lehena kokatzea oso garrantzitsua izaten da, gero aukera gehiago duzulako, play-offa jokatzeko garaian. Eta horiek egongo dira hor, eta gero atzetik datoztenak, ez? Amorebieta hor dator, Real Union hor dator, beti baten bat engantzatu da, Nafarrak hor datozte, iruditzen zait alde horretatikan oso oso interesgarria gelditzen ari zaigula, ez? Eta ja Kuko Zigandaren taldea ere bai, hortxe Bai, puntan. Atletik hor goian dago, gaina ondo jokatzen ari da, azkeneko partiduak Bota ditu, bai Gasteizen jokatu zutena eta bai azkenean Real Union aurka jokatu zutena iruditzen zait aurrera pauso bat eman duela baita ere. Baita ere zer ikusi izango du jokalari batzuek lehenengo taldearekin egoteak eta abar, eta horrek ikusten dute beraiek etorkizun hori eta lehen zaila zen hori orain gertuago dutela eta horrek era, jendeari aspo pixka bat sartu dio, arnasa pixka bat eman dio eta iruditzen alde horretatik aurrera pauso bat egin duela, ez? Eta nik uste dut oso interesgarria dagoela. Eta Eibarren aldetik aipatu behar dugu, oraindik Rosaledako bueltako kopakoa, Bai, kopakoa. Malagaren kontra. Bai. Handia izango litzake pasatzea, eh? Ez du hain errez amore emango. Ez, baina Malaga dagoen egoeran iruditzen zait, Bai, normalena kanpoan geratzea litzateke, zalantzarik gabe. Hor beti izaten da, kopako asuntoak beti izaten da, zozketa ja eginda dago, eta zozketa horrek asko baldintzatzen du baita ere puntu bat, ez? Txikiei arnasa asko ematen dio, Barça hor gertu ikusteak beti, Cordobari gertatu zitzaion, Anoetan jokatu zuenean, eta beste bat, eta beste batzuei berriz, jo, berriro horien aurka jokatzea, uf. Gaizki hor Iñigo Martínez, erabat behartuta iritsi da baloi horretara eta bertan utzi du. Eta minutuak aurrera, ja. Minutuak aurrera, gero eta gutxiago neurria amaitzeko. Ez dut uste gainera Pere Lasak gehiegi luzatuko duenik. Ez. Gustora ari da. Oker ez banago, Joseba, bosgarrena du Euskal Selekzioarekin, Miguel Ángel Pérez Lasak gaurkoa. Bai. Halaxe du bai. Bosgarrena eta azkena noski. Bosgarrena eta azkena, 45 urterekin agur esan behar. Arautegiak halaxe dio. Eta bueno, gero gainera Miguel Ángel Pérez Lasak, ederki hor Eñaut, baloia kornerrera bidaliz. Epailearen inguruan esaten ari nintzen, ez dela sekula izan nazioarteko epailea. Hain zuzen ere Sánchez Arminiorekin izan zituen hor, berak eta Dauden Ibañezek, Martin Navarrete eta beste bat errekusatu zituzten, eskatu zuten bi hauek kanpora bidaltzeko epaileak izendatzen dituen batzordetik, eta Sánchez Arminiok, saririk gabe utzi zuen Miguel Ángel Pérez Lasa eta berarekin batera Dauden Ibañez ere bai. Bai, azkenean, nik uste maila eman duela berak, hor egoteko gai izan dela ere bai, erakutsi du, gertatzen da, beti erabaki batzuk egoten dira, zuk ez dizuna neurtzen, eta hor gelditzen dira, ez? Nik uste dut ibilbide ona egin duela, horrenbeste urtetan lehenengo mailan egoteak, Eta gainera, aurten denboraldi polita egiten ari dela. Denboraldi ona. Goraipatzen ari dira. Bai. Denak uste dut bera nahi dutela. Zelaian, ez? Erasoan berriro ere Bolivia bigarrenaren bila. Gehiegi gurutzatu du jaurtiketa eta Meleanek. Etxarri eta amorrutu egongo dira sarri azkeneko jokaldi hauekin. Bakizu Mikel Etxarrik ez duela amore ematen, epaileak azken txistua jo arte. Bai, ez dio emaitzari begiratzen. Eta sartuko da aldagelan, eta baten bati esango dio zeo zer error azken jokaldi horretan egin duzu ez dakit zer, eta 5-1 gaude, markagailuan, hartuko du, eta ikusiko du, eta apuntatuko du, eta Horixe. Gero joango da jokalari batena eta besteena, hurrengo batean, da ikusten dunean esango dio zer. Halaxe da, bai. Bolivia baloiaz. Azken minutu hauetan Euskal Selekzioak Boliviakoari eman dio baloia, baloian jabetza. Bai. Eta orain ematen du gustorago ari diala. Azken minutu hauetan Xabier Azkargortaren jokalariak. Aginduak ematen azpeitiarra azken minutu hauetan ere bai. Mikel Abaka. Pixka bat aztertzeko ere bai, Xabier Azkargortarentzako, hartu partidua ikusi, utz nun egin duten, hain errez zergatik sartu diran, da nondik sartu diran, eta pixka bat hori dena kontuan hartu behar da. Jakinda beti lagun arteko partidua dela, esan nuke selekzio arteko partidua da, baina beti egoten da kontu ibiltze horrekin pixka bat, igual zuloak uzten dira, eta hanka ez da sartu behar den bezala, eta alde horretatikan taldeak asko sufritu ere lehenengo zatian, ez, o selekzioak. Baloia zuzenean kanpora, ateko sakea izango da Boliviako selekzioaren alde, azken minutuan jadanik, Jaun Andreok. Ibai Gomezek ere partidu osoa jokatu du gaur. Ez dakit horrekin oso gustura izango den Marcelo Bielsa. Bai, azkenean Iñigo Martinezek egiten du eta inor ez haserretzeko, ba, hor gelditzen da, ez? Hasiera batean 22 ziren deitutakoak, baina lesioak zirela medio eta azkenean 20 jokalari izan dira Amorrortu eta Etxarriren zerrendan, Etxarri eta Amorrorturen zerrendan, seigarrena. Seigarrena Imanol Agirretxek egin du, jaun andreok. Norgehiagoka amaitzeko modurik onena, seigarren gol horrekin, eta oker ez banago, hauxe da euskal selekzioak lortu duen alderik handiena. Alderik handiena, esan dut, garai berrietan. Erdiraketa ona, zoragarria, eta erdiraketa zaukan indar horrekin, buruarekin norabide aldatzea, bakarrik zu nahi duzun lekuan ipintzea, eta gol ederra egin du. Carlos Martinezen erdiraketa. Bai. Imanol Agirretxek barrura. Eta amaitu da norgehiagoka. Amaitu da jaun andreok golarekin batera. Amaitu da euskal selekzioaren norgehiagoka beste urrats bat ametsaren bidean egin du gaur. Euskal selekzioak 6-1 gaindituz Xabier Azkargortaren Boliviako taldea. Golegileak gogoratu, Adurizek 2, Tokerok beste 2, Ibaik bat, eta seigarrena eta azkena Imanol Agirretxek azken jokaldian. Boliviako gol bakarra Pontonsek egin du, 6-1, Ze argazkia jaun andreok, Xabier Azkargorta, Mikel Etxarri, belaunaldi berekoak, elkarrekin ari zirela atera zuten entrenatzaile karneta, zenbat futbol, zenbat historia, lehen esaten genuena, Juanan, Maixua eta el profesor, Bai, elkarrekin. bai, nik uste dut, biak Mikel Etxarri gustora egongo da, taldeak egin duen jokoarekin eta bar, Xabier ez dala gustora egongo ziur, haserre egongo da, batez ere taldeak eman duen.